Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Herri arrosarean eta kalean, bihotza pil-pilean, tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera jira eta mira. Kukukulu musu, kokokokoriko, euskararen saria ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin abera. Korriko, algara batean edo aforiko. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Plazara, haua bizi-bizi prest nibelarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak. Argazki bat ipinin lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera jira eta bira. Kukukulu musu, kokokokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Ontxe heldu gara Iruñea, Bizkaitxik, Berritxutik. Oso emozionatik, gogoegu Durangoko egara eta etorri gara hona eta gero hurrengo azken berriro Durangora. Autokarabanaz etorri zarete? Ze ongi, baina gero korrika egin beharko duzu? Bai. Entrenatu duzu? Bai. Puntzari apur bat bultza amatera eta Iruñako bezalako hiriburu baten girua eta goguak ipintzera. Gu bizi gara, Hueskako Pirineoetan bizi gara. Eta etorri gara Iruñara korrika ospatxera. Biartutera ningo dugu, baina gogotxu gaude Iruñan ere. Albazetetik, Albazeten ere, euskararen alde. Bilbotik etorri gara. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera jira eta mira. Kukukulu musu, kokokokoriko, euskararen saria ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin. Iritsi da korrika Iruñerrira, denak pozik, irribartxu, familian, lagun artean. Zer du korrikak urduritasun hau sentiarazteko? Izango da korrika ba Euskal Herrian egiten den ekimenik izugarrienetako bat? Galdetzera atera gara. Ea zer den korrika. Zer da zuretzako korrika, a ber. Bueno, niretzat korrika zerbait berezia dela, hain zuzen ere, haikan egon nintzelako eta antolakuntzan eta hola aspalditikan egon nintzelako. Baina horretaz gain, bueno, korrika da euskaldunok irabazitako esparru bat, omenaldi bat, eta nola ez aldarrikapen bat, benetan euskeraz bizi nahi dugula esateko eta eskubidea dugula euskeraz bizitzeko. Olako egunak azkenien ez, guretzat diala eta giroak eta unkitzen gaitu. Hasieratik, ez? Hasizenatik ja hasi ginen etxian ja unkitzen. Bai, urduri emoizukin, emoizukin. Azkenin euskaldun giroa hau ederra izitea. Eta emoizue bat, unkitu itxezea azkenin. Arro, korrikaz, euskeraz eta gure herrizaz. Azkenean euskalduna gara, euskara da gure hizkuntza, euskaldun egiten gaituena eta arro gaude, ez, horretaz. Eta orduan etorri gara semeekin, beraiek ere ikusteko, nire ama hizkuntza euskara da eta beraiek ere ikusteko. Pitapa, tipitapa! Azte buru pasa, korrikan ingurun, gaur hemen buelta bat, ikusiko hemen korrika, eta ja bihar jungo geha, ezkar jungo geha tutera, eta bihar korrika. Da, pertsatzea, dagoela mundu zia hor korrika egiten gau ez egun, ez euriarekin, jartzen zara, urduri. Tipitapa, tipitapa, korrika! Korrika, barro herri korrika, barro herri korrika. aprobetxatu dugu, justo parlamentoaren aurreko kilometroa tokatu zaigula, lekukoa baino lehenago eskutitz bat edo gutun bat emateko, eta gutun horretan alde batetik salatu dugu instituzio publiko nagusiek parlamentua barne egiten duten basguoxina, edo aurpegi zuriketa horrelakotan Euskararen aldeko ekimen jendetsuetan argazkirako ateratzen direla, baina gero egunerokoan Euskararen kontrako politikak egiten dituztela, eta hori salatu, eta bestalde batetik Euskararen aldeko mugimendura batu nahi baldin badute, lehenengo pausua ofizialtasuna lurralde osoan onartzea dela. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera jira eta mira, kukukulu musu, kokokoriko, Euskararen sarea ez da eroriko. Urduri eta orain ja berehala beroketa ariketak egitera, ze lauak eta amabitan esan digute egon behar dugula puntual udaletxe plazan. Orain, disfrutatzen kriston giroa dago, jendea superpozik dago, eta hemen nik uste euskaltzale guztiak elkartuko garela gaur Aldezarrean. Bai dela korrika guztiona, haundiena, izugarriena, unkigarriena, eta bar. Gora, korrika! Gora! Niretzat igual da euskal komunitateren irudikapen nagusia, ez? Igual modu zabalenean, diskurtso zorrotz bat botatzeko aukera oso polita, eta hori sentsibilitate asko batzen dituena oso gurea den zerbaitekin edo. Gainera hori 11 egun, egunta gau, alenari ginen komentatzen, atzo gauean genbiltzala guztiak ikusten zuzenekoa, nondik zebilen, garraldatik ezakitze, eta bai. Poza ematen du. Basoro asko ez, Euskararen alde korrika egiten? Nitzako Euskal Herriko ekimen potentiena da gure hizkuntzian da, gure kulturian alde, da nahitxe gure herrixen datorren aztin pasetan dan, Iruñan bizitza etorrega hau egunek. Tipi-tapa! Korrika! Txikitatik ikastolan ikasi dugu, esfortzu bat izan da gure gurasoentzako bai euskaraz bizitzea, guretzako baita, eta oraindik jarraitu behar dugu borrokatzen mantentzeko gure izaera, ez? Liluratuta oso ondo pasatzeko aukera dare, bai, hemen gaude korrika egin gabe hartatzen ere, beraz. Turismoa itxeko erabate, bai. Bueno, herrigintza lehi ez da dugu. Honetan mentalizatu behar dugu, abestiak esaten duen bezala, euskaldun egiten gaituena zer den, ez? Eta hori da euskara. Eta euskararen alde egiten den hau, beste hainbatek italdekin, importanteena. Zut Euskal Herrian sortu dan gauzari politenetakoa dana, eta euskaldun bezala arrogoteko gauza badala. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea, ikasten bazabiltza egin gurekin.